Kaixo, guk Somorrostro ikastetxeko DBH-ko 3. mailako ikasleak gara. Eta bideoen bidez, Elizak euskarari eman dion bultzada adierazi nahi dugu. Angel Mari Unzueta eta bere lan taldeak Lausaeta saria irabazi zuela ikusita, eta bikarioa zenez, gure ikastetxetik maiz etortzen zela aprobetxatuz, bere laguntzarekin lanari ekin genio. Zergatik Eliza bultzatu zuen euskararen hedapena historian zehar? Eleizeak euskara maite dau, euskaldunak maite dituela. Nola egin zuen? Lehenengo testua bizkaieraz da 1586koa. 16. gizaldian dago lehenengo dotrina bat, orduko euskaldunak euren formazioa Elizan euskaraz hartzeko era izan egia dira. 20. gizaldiaren hasieran sortzen da aldizkari bat, izena daukana Jangoiko Sale. 1950ean sortzen da Bilboko Elizbarrutia. Orain dator Bilboko Elizbarrutiaren historia euskara munduan. Irratigintza, komunikabideak. Radio Popular sortu zen 1960ean. Emisioaren bat egiten zen astero, gero 1973an horrazten da lehenengo programazioa egunero bizkaieraz. Beste kapitulu bat, ikastetxeena. Gure ikastetxeak be, ikastolak, lanbide eskolak, kolegioak, euskara indartu dabe urteetan zehar. Diktadura amaitzean, jentea prestatu egin behar zan. Eta hortik sortu zen gero, Labairu ikastegia.